jakite deustuarra jakinaren nahian egon zaeten. Ointxe bertan, prensa ohar bat, komunikatu bat jaso dut, baina ez da desarmea, eh? Bagi deustun, tomate bat baitu dutela. Eta komunikatu hau irakurriko dizuet azkar-azkar. Ointxe bertan jaso dugu fresko-freskoa. Aldarrikatzen omen dute tomatearen baiketa. Pare Deustuko Gazte Talde Feminista iraultzaileak adierazpen honen bidez bere ekintzaren berri eman nahi dio Deustuko herriari. Gaur egun Deustuko egunerokotasunean jarrera sexistak edozein momentu eta lekutan ematen dira, une oro alegia. Hau gutxi balitz, Deustuko jaietan jarrera guzti hauek areagotu egiten dira eta horregatik nazkatuta gaude. Nazkatuta gaude egunero erasotzen gaituztela jabetzeaz, nazkatuta gure eskubideak egunero urratzen dituztelako, nazkatuta krisi sozioekonomikoaren emakumeak kaltetuenak izateaz, nazkatuta gaude txanda egitean komentario lizunak entzuteaz, nazkatuta gure kaleetako gure ilunez, nazkatuta gure bileretan gizonezkoen ahotsak bakarrik entzuteaz eta emakumeenak isilarazteaz. Nazkatuta emakumeen presentzia bermatze soilarekin jaiak parekidetzat hartzeaz. Nazkatuta gaude gure lana beharrezkoa ez dela esaten duten pertsona guztiez. Bai, nazkatuta gaude. Horregatik, parek benetako jai feministak aldarrikatu nahi ditu. Laburtu egingo du pixkatxo bat. Aurretik aipatu ditugun jarrerak erasoak dira eta ez gaude hauek pairatzen jarraitzeko prez. Borrokatu nahi dugulako, askatasun sexualaren alde gaudelako, hitz egiteko eta erabakitzeko eskubidearen alde gaudelako, patriarkatua suntzitu nahi dugulako, azken finean pertsonen arteko zapalkuntzari gabeko sistema bat nahi dugulako. Gora borroka feminista. Pare Deustuko Gazte Talde Feminista. Egunerokotasunak zenbat egunta ordu, testuan mila egoera izan dira akordu. Ze deustu klase da ba hau, ta ze gizarte modu. Presentzi soilez ezin da berdintasunik ondu, ta nik ez dakit bertzotan dena unola konpondu. Behar bada nazka horren parte garelako gu. Behar bada nazka horren parte garelako gu. Beti ez dira abstraktuak, indar eta botere. Lur maila begiratzea denontzako mesede, azeon ere hilketak baziren alafede. Eta ez algaude denok jendarte horren mende, zenbat begiratu zenbat txisteta zenbat lege. Desarmatu egin behar da hori guztia ere. Desarmatu egin behar da hori guztia ere. Esatea nahikoa den nienago seguru, aldarrikapenak sarri guk egiten ditugu. Praktikara eraman behar dugunean tururu,
berdintasuna penetan, baldin bada helburu, mundua pertsona bat da, eta pertsona mundu. Zugandik eta nigandik hasi beharko dugu. Zugandik eta nigandik hasi beharko dugu. Askotan, gure hitzak eta lana, isilaraziak eta gutxietziak izan direlako, oraingoan, oholtza gainera igo gara, herriak entzun gaitzan. Jaietan erazota iraina, gutxi ezpen begirada, ta zuen jarrerek sortzen dute zilegitasun zabala. Soilik pankarta basotan aipaz, ez baborroka erreala. Jaiparek ideak eraikitzea, guztion ardura data. Tomatea baituta itzuli, egin dugu bere ala. Baina lasaituta jakinau, abizua baino ez da. Gure amorruz indarrez dantzaz, piztuko dugu bengala, ta feminismoaren bidetik borroka.